Austriako eta Arubako lanpostuen inguruan ingo dugu gaurkoan berba, eta horretarako Inigo Arasola eta Arritxu Barruso gonbidatu ditugu gurera. Arratsaldeon, bikote! Arratsaldeon. Apa, egunon hemen Arubatik. Inigo, zeintzuk dira ohiko lanbideak Austrian? Austriak bako industria, adibidez automobilen industria, metalurgia baita, industria kimikoa eta elektronikoa, baina gehien bat, diru asko hartzen da zerbitzuen sektoretik. Zerbitzuen sektoria ekonomian ehuneko 76, osea nik uste dut Espainia adibidez nivel hortan dagoela, eta orduan turismo asko jasotzen dauen herrialdia da. Egon naiz baita begira pikin bat enpresa famatuak eta hola, eta egizia esan, enpresakola automobianak eta gehienak, alemana dira, baina amentu bauten enpresa famatuena da Red Bull, edari jena. Eta hemen nahiko agarro dauz edari horretik. Bueno, Aruban turismoa. Hemen kalkulatzen dabe lanpostuen 80% modu zuzenian ero zeharkakoan, baina turismoarekin lotuta dagoela. Orduan jende gehienak bai hoteletan edo turismoan inguruan, jatetxeak, turrak, eskursinuak, mila gauza turismoarekin lotuta, eta hori, 80% hor. Eta hortik aparte, eraikuntza, zezela, hotelak, etxebizitzak, alokairuko apartamentuak, hori guztia, ordan eraikuntzan ere badagor sektore indartsu bat, eta gero, hemen ez dago ezer, hemen ez da ezer produzitzen. Dana kanpotik ekarretakoa da. Orduan, turismoa. Ez dagoela enpresa hundirik, ez dago fabrikarik, industriarik zero. Orduan, hemen ez da ezer produzitzen. Eta bestelako lanak eta ingura dauenak eta alde ingo daue hortik, edo bestela ekintzaile moduan igual, edo... Bai, hori geratzen katzun aukera bakarra da, autonomo moduan, zure enpresa sortzia gehienetan, baita turismoaren aldera bideratuta egongo da, seguruenik, enpresa hori. Eta, elkarrizketa hau dala eta nengo jendeakin berbain data, ez da erreza, ez da hemen enpresa bat sortzia ero martxan ipintzia, ez gastuak oso garestiak dira. Dana kanpotik ekarri behar da. Eta lan baldintzei dagokionez, Inigo, Austrian, zelakoak dira lan baldintzak? Orokorrian? Orokorrian esangoneke ona diala. Jenteak egiten dago 40 ordu lan, hastian. Eta gero soldatak esangoneke Eusko Autonomia Erkidego baino altutxoa diala. Salario minimo erik ez dau, estatuak jartzen dauen nik ez dau, baina konbenioekin eta normalian salario minimoan 1.500 eurotan egoten dala, oikuena. Aruban, Arritxu? Ostalaritzan, adibidez, hoteletan eta, danian bezala, dare rango desberdinak, ez da berdina zuzendari izatea, edo txef izatea, edo beste lanpostu asko bezala nala plantilla hori piztinan, jatetxetan lan egiten da bena. Horren baldintzak ez dira ainonak, ez? Soldatei dagokionez pixka bat begira egon naiz, eta hemen bai dago estatuak jarritako soldata minimoa, eta izango litzateke 1.000 euro da soldata minimoa. Baina berriro dinot, ematen da, Aruba 1.000 euro, baina eske hau, herrialde hau oso garestixa da. Osa, nik konparatzen dut, ni Donostiatik nator, eta danok dakigu Donostia merkia ez dela, oso garestixa dela. Eske hemen zenbait gauza, baino, karuagoak dira. Orduan, 1.000 euroko soldata hori, justo. Eta adibidez, lanpostu edo lanbide berezirik edo, badau, Austrian, Inigo? Bienan bertan egisa dala pikin bat musikan kapital bat, orduan hemen dago musiko pila bat. Adibidez, hemen opera badaino egisa do, baina opera garrantzitsuenak
dako plantillan 1000 persona, edola, musikoak ez dira danak, baina, imagino, 100 musiko, seguramente. Eta gero, bueno, museuekin eta, jende pila bat edikatzen da hemen, museotan lan haitxera. 100 museo baina goixo doz bienan, eta museo batek alda duki 100 langile baina goixo, orduan. Bueno, zentzu horretan, bienak badakola berezitasun hori, ez? Eta Aruban, adibidez, Arritxu? Bai, egonez, bueltak emoten, baina egisa esan ez dutula deigarri topago, ez? Bueno, esaten dututen, euneko 80 turismora bideratuta dago, eta, bueno, turismoa badanok ezagutzen turismo hori, ez? Hondartza, hotelak, turrak, ez dutela ezer berezirik topatu, egisa esan. Eta adibidez, jubilazioa, hemen 65 urtekin dago esarritxa, Aruban bertan? Bai, gaur egunean legez, 63 urtean dago, 63-64, segun, sistema raroa da, segun ze urtetan jaio zaren, bueno, 63-64 urte artean dago. Eta pensioak eta elkarrizketa dela eta baitza begira ibili naiz, eta pensioak gehiengoa jaso aldozun jubilaziorik altuena da 523 euro. Egisa esan datu nahiko deigarrisa da niretzat, esan dututen bezala, hemen dana oso karua da. Egisa da, adin hortara llegatzen dianerako, nire lagunak esaten zuten, ja etxe bizitzak ordainduta dauzke, orduan, bizidia, jasotzen da ben hori, janarirako eta justo. Hemen bai dago gauza deigarri bat, eta da, daukaitla arubar guztiak dauke eskubidea lursail bat. Orduan, etxe bizitza eraiki behar da, eta hori ordaindu egin behar da, baina, kostuaren zati bat dala lursaila hori gobernuak ematen dutze. Orduan, adin horretarako danak zituzten, etxe bizitzaia ordainduta daukela, ez? Austrian jubilazioa gizonendako 65 urte da, eta emakumeendako 60. Eta antza hori aldatzen joango da. 2024 urtetik aurrera hasiko da emakumeen jubilazioa 6 hilabete igoten urtero. Orduan, 2023an izango da gizonen bezala 65 urtekin. Behin bentaja bat eukita eta ala. Eta oin arte lan mundua aipatu dugu, baina Arritxu, zuk aipatu nostazun behin, ez dagoela unibertsitaterik, Aruban hori kuriosidade moduan. Ez dagoela ez badago Arubako unibertsitatea, baina eskaintza da oso urria. Dare eskaintza batzuk turismora lotuta, hemen eskaintzen dana da, hemen bertan geratuta turismoarekin lotutako ikasketak, eta ezer gutxi, uste dut medikuntzako zerbait baina oso basikoa, hemen ikasketak, unibertsitateko ikasketak egin nahi dituan jende guztia joaten da ero, bai herberetara, gehiengo esango nuke 80%, eta beste batzuk estatu batuetara, baina hori oso gutxiengoa da, estatu batuetan danodak egun moduan unibertsitateak oso garestiak dira. Eta herberetan, unibertsitate publiko oso onak dauzke. Orduan hemen berbaitzen duzun jende gehienekin eta unibertsitateko ikasketa dituztenak Holandan ikasketakoak dira. Austrian egoera bestelakoa da, Inigo? Bai, Austriako gehienek hemengo unibertsitateetan ikasten daude, eta kanpotik jende asko etortzen da ikastera. Adibidez, Bienako unibertsitatea, hemengo handizenetako bat, bako 100.000 ikasle eta 125 da kanpokoa. Gehienak alemanak izango dira, baina bai, bastante portzentai altuak kanpotarana. Oso ondo bikote, mila esker beste behin, placer bat eta besarka handi bat. Eskerrik asko zuei, agur!